Gela kutsik eta atariak beteta, hori izan da Madrilgo ikastetxe publiko gehienetako irudia. Aurreskola, lehen eta bigarren hezkuntza, institutu eta unibertsitateetan, ikasketa maila guztietan beraz, grebaren jarraipena zabala izan da sindikatuen arabera. 162koa, hezkuntza sailak 120ra jaitsi du datua. Lomce hezkuntza lege berriaren kontra bat egin dute guraso, ikasle eta irakasleek. Es un desmantelamiento del sistema público. Sistema publikoa suntxitu nahi dutela dio ama honek. Ministroari gurasoen eskariak aintzat hartzeko eskatzen diote. El ministro tiene que escuchar la voz de las familias. Dialogo eza salatzen dute irakasle eta ikasleen sindikatuek. El nuevo texto sea consensuado y se greba eguna amaitzeko arratsaldeko 6tardietan manifestazio jendetsua hasi da Madrilen. Milaka lagunek parte hartu dute Neptuno plazan hasi eta hezkuntza ministerioaren egoitzan amaituten manifestazioan. Antzeko protestak izan dira estatuko beste 30 hiritan. 130ek gelditu du ikasle eta irakasleen artean, baina datuak oso desberdinak dira eskualdeka begiratuz. Gero, esate baterako Iruñerrian eta Tafallaldean 150ek segitu du geldialdi hori, lanuzte hori, baina Tuteran 130ek eta Zangozan soilik 110ek. Datu horiek dereduan begiratuz gero 160 izan dira gelditu dutenak ikasle eta irakasleen artean. Sindikatu guztiek deitu dute lanuztea, bai ikasleenek eta bai irakasleenek, eta manifestazio nagusia egunekoa hemendik abiatu da arratsaldeko 6etan. Bi aldarrikapen nagusi izan dituzte: bat, Nafarroako gobernuak egin dituen murrizketa guztiak, eta beste bat, eta horregatik hasi da Nafarroako hezkuntza departamentutik, BERTE legeak, LOMCE legeak Nafarroako hezkuntz eskumenak urratzen dituela. Aldarrikatu dugula nafartarren erabakitzeko eskubidea, gure hezkuntza sistema, gure hezkuntza eredua definitzeko. Horretan bat egin dugu eta inposizioen aurka agertu garela denok. LOMCE bezalako legearen inposizioaren aurka. Euskal Autonomia Erkidegoan ia ez du jarraipenik izan greba honek. Bilbon, Jesusen bihotza plazan esaterako eginda protestarik, baina orokorrean ikastetxeek eguneroko martxan jarraitu dute. Hezkuntza sailaren arabera, hezkuntza publikoko irakasleen 100ak baino gutxiago hartu dute parte UGTek eta Komisiones Obrerasek egindako greba deialdiarekin.